Muahahahahahahaha. Kaixo lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalean, ni Lastotxapel naiz eta oraingo honetan Total War Warhammerren gauzatxo berrienarekin nator eta atzetik egun batzu direla pistak eta eman dituztela eta bare izango litzateke laborategia. Eta zertan dantza laborategia, bueno, sartzeko joan basa bataiaz eta el laboratoriora. Lehentxago nago niz frogatzen goizean eta bar, eta bueno, hauek dira zierako gauzatxoak eta bar. Bueno, zer da laborategia? Laborategia da zure bataia pertsonalizatuak egiteko eta unitateak izateko handiagoa, zure proiektilak edo gesiak izatea, gesi gehiago izatea, karga bat gehiago irautea, odol gehiago gotea, eta baina zer suposatzen du, honek zer suposatzen du, zenbat eta unitate handiagoak, hau da regimendu batean normalean badire 60, regimendu handi batean. 60 bat dira, eta hemen jartzen dituzu regimenduan adibidez 400, eta egiten zuten 400 bidez hemen dauden gazia guztiak eta bestarenak 400 ere, jokoa joango da bat astirago karga handia duelako eta hau kontrolatzen duzu faktore hauek erabilita. Faktore hauek eragiten die unitate guztiei. Hau da, ezin duzu bakarrik kasu honetan laberdariei eman min gehiago eta hau da guztientzako, berdin fakzio guztientzako. Eta jartzen duzu adibidez bider bost, min gehiago egitea, impactuaren bat gorago joatea, munizio gehiago, odol gehiago, eta adibidez kasu honetan egingo dugu elfo ilunen ejerzito klasiko bat edo historia baten agertzen dela jaun bat eta gero zituela pila bat estero hauek pila bat vale. Estero eta etxaia adibidez jarriko ditugu Bretonia eta jarriko dugu jontxo bat zaldian eta zenbait hauetako hiru, bi eta nolak. Badakit emaitzak gure alde ematen, euren alde ematen duela eta alde ematen dugu ezin da bataia betiko lez, karrak egoten du pila bat. Gauza bat da lorean gertatzen dena eta beste gauza bat jokoan gertatzen dena. Lorean, suposatzen da Bretoniak aurkitzen dituela elfo ilun esklabista batzuk eta orduan bretoniarrak direnez oso arroak eta berdin da etxe izatea bat 10 adibidez joan nahi dute erasora eta orduan bere generala izen ez dudana gogoratzen hartzen ditu gatibu guztiak eta askatzen ditu eta ohikoa denez arras ezberdinetakoak hasten dire ies egiten bretoniarrak dauden tokiura. Vale. Uste durako libratuko dira eta orduan zer egiten dute elfo ilunek? Hasten dira beren baiestekin tiro egiten eta zelaia hildako betetzen eta badirudi azkenengo helduko dela Bretonien gana, hartzen du generalak bere baiesta, tiro egiten du, pasatzen da
etxaiaren belarri ondotik egiten du efektu arraro bat eta akabatzen du. Eta orduan bretoniarrak erantzuten dutenean zaldiak estropozu egiten dute eta orduan normala denez jausten alurrere eta elfo ilunak erazten dute batalla hori. Horregatik zehatuko gutxi gora bere hori horrelako zerbait aurkeztu. Ikusten duzuen moduan, regimenduak oitzean daudela 450 gerlari, behar zingo ditugu zenbait taldetxo de zenbait defentsa lerro. Hemen ikusten duzuen moduan pila bat dira. Hau da, adibidez, batalla simpletxo bat. Eta gero hemen berdina, ingo dugu horrarte eta generala. Hemen ikusten duzuen moduan behintzat kalitatea ez dute askori galtzen, osea, bai esteroak eta bar ikusten dira primeran. Oso ondo dagoena tenen ezingo da iniciar batalla normala eta bretoniarrak etortiko gure gana txikituko gaituzte gu garelako bakarrik proiektilak eta proiektilak zaldien kontra eta infanterien kontra ez dira oso onak, baina bueno. Iazten diren tiro egiten. Gero erakutseko dizuet batalla baten errepikamena imperioa eskanen kontra. Direla pila bat. Hor hasiko dira uste dut flankeatzen. Orduan jarriko ditugu hauek horrantza begira eta hauek honantza begira. Horazten dira gureak tiro egiten eta min egiten diegu, hauek doaz borrokara. A ber, nahiko askar doa, hori da ere ordenagailuaren arabera, zenbat eta ordenagailu potenteagoa grafikak edo aguantatuko dugu balduen guztia eta gehiago. Bueno, hemen jarraitzen dute tiro egiten eta bueno, hemen joango gara tiro egiten. Derak usteko apurua, denala unitateak, igo diren pile bat eta zaldiak direla guztira 300. Eta hemen ikusten duzuen nola azten dira hor hiltzen eta joaten itxarintzen. Kamera geldikotuko da. Ikusten duzuen moduan hemen elfo ilunak hasi dira Mordorrera joaten nolabait esateko joan direla pikutara. Igual hau argazki batentzako izan daiteke nahiko barregarria edo esateko nolabait, eta gure argazkitxo bat. Txuliko gara, hau izan da oso epiko, hau lehen ez dut frogatu, egi esateko. Arrituko dugu. Dut izan dela espektakularra. Ikusi zu moduan dute hor, pizkana lurrera ere jausten, mapatik kanpora ere badaude. Baina efektua hau da oso barregarrezida jausten bapatean ez dagoelako grabedarerik. Ez que gelditu da super epiko. Osea, erasotzen dute joaten dira pikutara. Gero egiteko lore bataiak eskala handian oso ondo dagoen modua da honako hau, eskabenak. Batez eskabenak eta ardi da, milaka eta milaka representatzeko bikainak dira, erabiltzeko etxai moduan. Eta hemen jarraitzen du borrokan, ez entratu gara bidez. Horra, eta hemen unitateak
Pikuta estimera goitik tiro egiten izango zen oso epikoa, ez dut uste, baina, bueno. Eta hori, batai handiak egiteko ikusgarria. Oraindik bakarrik alda bataia pertsonalizatuak egiteko. Eta baina, bueno, nola Bretoniarre jauntxoa urrun dago. Baina munizio asko daukagunez, berdin zaigu. Jarriko ditugu lineak berriro lerroak. Ordean beste batzuk, adibidez. Eta, ondo dago, barregarria da. Eta aukera asko dago, eta nire hasiko gara hemen tiro egiten. Eta bai, esteroak ikusten zuen moduan nahi dute min pila bat. Gero ere izango dugu batai eskaben apur bat lasaiago azaltzeko eta bar. Ja, apur bat modu ezberdinean patxadagoa. Hor jartzen dut tiro egiten eta bar, eta bueno. Hemen hasiko dira lerroak eta sortzen hasi gara tiro egiten. Hor pikutara joan dira eta hemen bueno, hasiko gara egiten fokus. Horra. Vale. Harriko duguna. Eta guztiak jauntxari tiro egiten. Eta joan horra partiak ere gehiago irango dute. Alde horretatik, ero ez berdina delako. Baina, bueno, gero ere sarraskiak izan daitezke, asko ez ere handiagoa. Guztiak horra tiro egitera. Gero ingo dugu eskabenekin edo orkoekin. Tortzen diran jarziko zaire beziak leku askotatik gainera. Nahiko ondo doa, esan nahi dut, ez daude unitate asko. Eta ez gaude asko mine egiten eta arrazi da hortiro egiten. Jarriko dira lerroan guztiak. Eta hori izango da, eskutik joateko sarraski horietako bat. Osa, begira zenbat eta zenbat diren. Deben gainen hasi da rampage horrekin, mina, ingo dela asko zera handiago. Hor, hasiko dira berriro ere tiro egiten. Alde horretatik ondo dago. Hemen, bueno. Zuek tiro egin horra. Hemen, bueno. Edu lerro bat, luze bat. Eta zue jarraitu hor eta zuek hor, ona. Hori gaine igotzen da guztia. Penetrazio boterea eta dena. Men morala hasiko dira galtzen eta bar. Eta hasi beharko litzateke morala galtzen. Men guztiak horra tiro egiten. Ez ditugu galdu, baina, bueno, ere gehiago garelako, eta bar. Hor jarretzen dute tiro egiten, hemen badirudi mantentzen gaudela lerroa, generalen
ere ematen digu liderazgoa. Subeko horra. Hemen ba bueno. Handi hor pikutara da pura. Subrealista, baina bueno. Ez que berdin zaigu, tiro egin horra. Ez que benak izango balire, izango litzateke gauza asko, zere ezberdinagoa. Jarri lerro batean, eta gero gelditu hor. Baldu ditu bonifikazioak, baina bueno. Dark shards, attack! Bau, kasi tiro egiten horra guztiak euren generalaren kontra. Zojo horra nitza. Elfoak dira, beraz ez dira txartu izango horrokan. Hor gaitzen dugu tiro egiten, eurei morala geisteko, bueno, ia moralik ez daukatelako, hemen morala dago nahiko potente, ingo diogu fokus espektakular bat generalari. Bueno, ditu guztiak euren generalaren bila, ies egitea ez lortzeko. Toren, ala. Horken modura, jarraitu hor biziri. Beraz ideia hau sekulakoa da. Dreadlord! I live for murder! With pleasure! For Anlek! Dark shards! On to slaughter! Eta bretoniarrak gutxi bera bera akabatuta daude. Hemen ja gaina bere morala joan da pikutara, uste dut. Non dago. Etera hasi dugu, eta nik joango maitxak ikustera. Eta armadak, bi armadak. Kasu honetan, eurak izan dira. Zazpina zeron eta eiak mila egon eta hori, gatu ditugu pila bat. Vale, ordoan. Grabeda. Neko amaz. Vale. Kargi izatea luzeagoa, odola gutxiago. Proiektin penetrazio izatea handiagoa. Moral handiagoa, ejerzitoak apur bat. Bider zazpi. Eta kasu honetan ipotxak Skarnix, luna torcida. Izango dira Goblin armada baten kontra. Beraz pila bat Goblin. Diro balio du berdin, beraz berdin zaigu. Pila bat eta pila bat Goblin. Eta...
Inate ze goblin. Eta ipotxak, guztiarekin. Ipotx gerlariak. Barba luzeak. Hiltzaileak, martilladoreak. Kasu honetan enderurogei, berrogeita bost, Bugmanenak. Eta adibidez. The mask of fear! Izango da enfrentamendu klasiko bat bi fakzio hauen artean. Ia grabetatearengoan ez den oso handia guretzat, osea, ikusi potzen armada potentea. Mira, bida zenbat kainoi dituen hemen. Hiltzaileak hor. Martilladoreak flankoetan algoa esteko. Osea, armada diagoa sekulakoak. Hemen oiek. Bugman. Zuek kor. Zuek erdian batzuk. Eta hor. Armada potente moduan eta jauntzoa hemen. Goblin armada. Kriston armada dao. Akana geldoan. Imaginatu zu egitea batalla bat. Edo cinematika bat. Osea, armada, goblinen armada honekin. Osea, begira zenbat diendia pila bat eta pila bat, orden moduan, no? Nordak. Bai, goblin orda moduan. Milak eta milak egiteko batalla zinegrafiko espektakularrak. Dira, osea, primerako eta gaina ipotxak ere zenbat diren. Osea, unitate bakoitzan zazpireun ipotx. Osea, begiratu ipotzen armada hau izango da, batalla hau izango bakarrik. Izatez, osea, borroka txaurak bakarrik. Hau da ikusteko no izango aldeen batalla cinematografiko bat. Ipotzekin eta bar. Osea, begira zenbat, osea, unitate da pasada bat. Osea, honekin, osea, cinematografiko egingo ditut bai edo bai, osea, seguro. Hor, hasi dira flankeoa egiten. Suposatzen dut. Hor bai hasi dira flankeoak eta bar egiten. Baina, bueno, gure resistentzia den oso handia berdin zaigu. Oh, ez dira hasiko gure kontra zuzenean,
Erasora zatozte, bai ez. Arkulariak hasiko ze tiro egiten. Oh, hau izango da espektakularra. Tiro egiten hasiko dira gure tropen. Kontes dago txarto pentsatua. Osea, ja, modo cinematografikoan. Horazi dira tiro egiten eta Barbugman, begira odola, nola... Hemen ja ez direa... Gravitate asko ere hobeto dago jarrita. Hauek hasi barko lirateke tiro egiten Leicester. Jarretzen dute, ordua Erasora. Zau, izango erditz, batea cinematografikoa da. Espektakulares. Urrengoa. Ez gara mugituko. Hor jarraitzen dut egiten, munizio ere mantendu dugu. Hemen ikusiko dugu karga epiko bat. Dugu harrapatzen, horretara bengo ditugu pila bat argazki. Etortzea, bengo dugu adibes. Hemen eta hemen. Osea, horkoen jauria bat. Hemen ikusten duzuen nola dauden tiro egiten. Milak eta milaka goblin. Eta ere nola datozen Erasora, osea, dira pila bat. Osea, horkoen ejerzito klasiko bat, beti zenbaki gehiago. Zenbaki gehiago. Hora hasi da flankeoan. Egin dezatela. Izate jarriko du abiadura handiagoa. Ere goblina gauza eskorik ez daukate. Baina jarritzak hemen. Ikusten zen moduan, badoaz apur bat, geldoago irudiak eta bar, unitate pila bat. Daudelako eta bar. Ego dugu abiadura handiena. Ipotxak mantentze euren lerroetan. Beharko ditugu ona, adibidez. Min asko egiten duen unitate bat delako. Hauek. Flankeo egitera ona. Horraiateko. Eta zuek jarritu dure egiten ona. Zuek Erasora. Hori batzutan geldo da, beste batzutan ez. Horra. Zuek ere horra borrokara. Hasi da tiro egiten eta bar. Lehen geldo da hori da txarrena. Egiteko zinematikak eta gero bataiaren aspektu guztiak beste bideo batzuetan grabatzea. Eta gero bat egitea banaik ondo dago. A ver.
Horrantza eta zuek horrantza flankeo egiteko. Hor jarritzen dut tiro egiten eta bar. Osa, geldo danizetan joan abiadura handian, Zenbat de unitate gehiago okerrago, a ber, zuek horra. A ver... Vale, kenduko dugu. Oso geldo dalako, eta beste batai interesgarriagoa delako. Aceptar derrota kasu honetan. Bai, berdin da. Ja, hau berdin zaigu, baina... Osea, amasa esprimia eurak bedatzi milagu. Osea, hau da, imaginatu. Osea, zenbat unate egon diren hemen. Bueno, a ver. Orain, bango naiz beste data erakustera. Repetición. Laborategia de... eskabenak imperioaren kontra, eskabenak asko zere gehiago dira. Gu gutxiago gara, baina gero ere ikusiko duzuen nola izango da oso epikoa honako batalla. Bete zenbait jende besan dute hori unitatena egin moduzu unitate bakoitzari beren gauzak jarri izango litzateke askoz ere hobeto eta horrekin ados nago. Ea kargatzen den. Osa, izan da eskabenen hordak eta hordak. Eta gero emaitzak izango dira oso ikaragarriak. Hemen dago gure armada posizio honetal saldunak eta bar. Atzean eta hemen eskabenen. Batalla. Hasi da tiro egiten, hasi gara gu. Tiro egiten kainoekin, kainoi asko ditugulako. Eta nadago batalla eginda. Jarri ditu gobelgon linean alabardariak. Atzean, maila altuago batean, arkabuslariak eta atzean, kainoiak. Flankoetan, kainoen flankoetan, flagelanteak, hemen reiz guarda. Horretzen dute tiro egiten. Eta hemen reiz guardeago eta flagelanteak bidaltzen ditugula flanko. Honetara hauek tiro egiten duten bitartean. Eska. Hemen doaz gure flankora orduan. Bidaltzen ditugu ogroen kontra flagelanteak bere lana oso ditutelako eta ez dutelako iesik egingo. Gulerroak mantentzen ditugu formazioan. Hor hemen gara hasi gara tiro egiten. Eta izango deuren karga. Txikitu gaituztela zenbait naiz eta momentu horretan gu kargatu. Eta hemen jarraitzen du gure hasi da tiro egiten, gure jarraitzen du tiro egiten. Eta hemen alabardariak lana
ba oso ondo egiten. Eta hemen bidaltzen ditugu zaldiak flanko honetara hor traba daitezen. Eta hemen jarraitzen dut tiro egiten, hemen hori gero magia izango da oso garrantzitsua. Ongo dira labardari batzuk erunen lana egiten dutela primeran. Hemen flagelanteak daude resistentzia itzela egiten. Oso ondo daude batez ere unitate handien kontra, hiltzailen moduan. Hemen mantentzen ditugu hau linea ez untzitzeko. Eta bar, kainoia jarraitzen dute tiro egiten. Hemen bidaltzen diogu sarea euren liderrari edazten gara, osea, berari tiro egiten. Tiro asko eta asko egiten, alde horretatik. Reisguarra ere retiratzen dugu, gero berriz ere erasora bidalia izateko, esan dizudena den, zenbat edo unitate gehiago. Ba, kapasitate gehiago. Bueno, ez dakit nola esan, geldoago doaz, eta deltzen dugu berriro ere gero. Erasora, hemen jarraitzen dugu tiro egiten. Hemen egiten dugu magia bat, euren liderra eskabenena. Eta hemen, ba, flagelanteak egiten dute berana oso, baina oso ondo. Hemen kainoia mugitzen ditugu aurrerago. Hemen tiroetan jarretzen duten bitartean, eta beltzen dugu espatari handiak. Hemen dago uste dut eskabenen liderra edo gertu egon beharko litzateke. Eta hemen bidaltzen ditugu kainoiak tiro egiteko onantza uste dut. Eta hemen espatariak euren liderraren kontra. Bai, eskabenen liderraren kontra. Hau jarraitzen dute tiro egiten, hemen gureak erresistentzi itzela egiten dute. Hemen berriz ere ongo da talka. Agatuko dugu momentu hori. Nola harrapatzen ditugun. Baina posizioa gutxi gora bera, ba, mantendu, hemen daudera indik flagelanteak euren lan egiten, reisguarrarekin, infanteriaren kontra oso onak direlako, eta hauek, ba, alabardak eta lantzak ez dituztelako. Hori guretzat abantaila izugarri izan zen batai honet. Hemen jarraitzen dute egiten ona, hemen reisguarra berria datzen dugu. Gero borrokara joateko. Eta hemen espatari handiak jarraitzen dute borroka eskabenaren kontra. Iran dagoen eskabena. Eskabenaren kontra, lineak mantentzen ditu, gero hasingo gara flankeo mugimenduak egiten. Hemen ogroak berriro doaz eskabenei laguntzera, hemen kriston lana egiten daude. Labardia jarraitzen dute hor. Ba, borroka egiten dain beheltzen ditugu laguntzera. Hauei apoioa edo laguntza emateko. Eta hauek bidaltzen ditugu atzetik erasotzeko uste dut. Eta hemen kainoiak tiro egiteko ona. Resistentzia ikaregarra egiten gu. Lagunei miningo diegu, baina bueno hori sorte txarra da kasu horretan.
Hemen jarraitzen dugu tiro egiten, hemen bidal ditugu flankeoa egiteko eta jarraitzen dauek borrokan. A ber. Vale, jarriko dugu abiadura normala. Reis guarra hori gero desagertuko da, hemen hasi gara flankotik ere tiroak egiten. Alimainei, unitate oso gogorra delako. Eta horretaz aparte mina asko egiten duelako. Ba, hor da esbizkanaka mina jasatzen, atzetik azotzen gaudelako eta flankotik. Eta horren liderazgoa ezin da pikutara joate, eta hemen Reis guarra bere posizioa mantentzen naiz eta hauekin joango garela pikutara labar da. Horiekin hemen kainoa jarraitzen dute tiro egiten eta bar. Hemen jarraitzen du guztiak euren kontra, oso gorra delako. Hauek tiro egiteko ona. Baina unitate hau 800 unitate bakoitzea. Hemen 450. 600 guztira eta 350 hildako. Espatiak ez dute eserik, larkauslariak 53 hildako. Kainoiak 1008. Amar hildako, 89 flagelanta hauek, 184. 81, Reis guarra 600, eta zenbakiak igotzen. Kainoiak bosteun eta piko, hauek 18, gutxiago egin dute. 188, Reis guarra hau, bederatxero baino gehiago eta uste dut 1000-tik pasatuko direla. Dira espektakularragoa. Bataia hauek. Jarriko dugu apur bat handiago. Hemen bidaltzen ditugu hauek mina egiteko hemen atxetik ere bai. Eta hemen hasti ere erabiliko dugu, sareak eta bar bidaltzeko. Guztik gara posizio mantendu dugu. Ondo berrogeita hau. 1000-tik gora egin dute. 1000-tik gora. Bueno, da zenbakiak, bataia, zinematikoak egiteko oso ondo egon daitezkeena. Eta hauek bine egiteko flankotik oso ondo daudela. A ver, nahiko dugu abiadura handiagoan. Galere, abiadura handian do eta deuden beste unitate segundoak pasatzen direla oso geldo. Gainer esperientzia igotzen. Hemen posizioa mantentzen, hauek itzuliko dira, asko direlako. Hemen tiro egiten. Eta bar, bataiak luzagoak dira. Baina, bueno, entzat onurek hartzen dute. Gero bileko dugu horra sare bat, orain bidali duguna justo. Denbora apur bat emango digula, apur bat mina egiteko. Eta bar, eta hor jarretzen dut bereak eta bi ikusten. Hemen Reis guarra Leicester joango da pikutara. Dituzte, mila baino gehiago. Hemen jarraitzen du borrokan guztiak euren kontra.
flagelanteak bere lana oso ondo egiten. Eskabenen morala da, pizkanaka pikutara. Bueno, eta gero kontua da, zenbakekin jolastea, batalla ezberdinak izateko. Eta hau jarri ditugola, hau da guzti dut, zeuren badira bider amar. Oso ideia hona da, kontuan izan da, norsketa bat etorriko direla, maiatz bitartean, eta printzipioz datorrenean etorriko da, Kemri, ez hildako eta eskeleto gehiago. Bueno, izatez Kemri dira guztiak eskeletoak. Un segundo. Hemen jarraitzen dugu gure posizioa mantentzen, hemen jarraitzen dute tiro eta bar egiten, hemen euren morala ezida joaten pikutara. Liderazgoa oso txarto daukate, joaten dira hortik. Iesi hemen jarraitzen dugu tiro egiten. Hau bai dela kaos bat, hemen pizkanakagoa zeurak akabatzen, liderazgoa dea badoa purak gore eta bera. Baina ezin den esortik egin, borgu iraziko dugu, hemen reiz guarrai hasi da flakeatzen, unitate asko hil ostean, hemen jarraitzen dugu tiro egiten posizio lasai bateki kainoiak laguntzen eta bar. Gero kainoiak jartzen du unitate hauen kontra tiro egitea, batez ere itxulez daitezen. Hemen reiz guarrare joango da pikutara, flagelanteak euren lana primer egiten, hauek euren posizioa mantentzen. Eta nahikotxe unitate hiltzen, plagaren monjaren kontra direla oso gogorrak. Unitate hau dira oso gogorrak monjes dela plaga. Gainera dauka korazak suntzen ditu, min asko egiten du, hauek iraute hauen kontra da sekulakoa. 13 segundo, hemen hasia morala galtzen, euren generala hor ez da hilko. Baina, bueno, batalla hau ja gurea da guzti sekulakoa izan da, eta loreko bataiak egiteko adibidez bizarren o bengantzaren mendekoaren gerra edo kaosaren kontrako gerra handia egiteko primerakoa den batalla horietako bat dela esan daiteke. Honako hau horrazi dira ies egiten, hau jarraitzen dute gaina tiro egiten flankotik ikutzen hasi diren mugitzen. Igual kalitate unitatena ez da jaitsi, baina gero abiadura eta bar nabariten da. Gaude abiadura handienean eta doa oso geldo. Imaginatu. Hauek bidal ditugu nago, jarraitzen dut tiro egiten hemen, 3. Ez eta batalla hau ja gurea da. Miren, morala joan delako pikutara, liderazgoa -128 eta bat. Joan dira pikutara. Eskabena. Ez dugu hilko, baina batalla gurea da. Gatuko dugu repikaldi hau. Guztire ingo dut orain kalkulagailoarekin.
6.532 gehi 13.491 guztire egon dira 20.097 gerlari bataia honetan. Laboratorioa erabiltzen ez baduzu, egon aldira 1.000, 4.000 guztire igual biren kontra da, eta barme hemen 20.053 gerlari bataian 1.000tik gora unitate hil egin dituzte, 1.000tik gora, 1.000tik gora, bederatziron da 46, hauek 53, ez dute askorik egin, 427, 280, 310, 241, 285, hauek egin dute pasote bat. Ezen nahi du, zentzu horretan laborategia oso ondo dago. Hau da, berzazpi. Geina da beramar. Beramar igual da gehiegi unitatearen txako eta gar. Eta hori da guztia apur bat erakusteko. Hau, espero dut zuzeneko txikitxoa gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago.